ez da zalantzarik, horretan zalantzarik ez da, denek ere aipatu egin dute aurretik eta jarra zirela, baina egunenek horiek oraindik ez dituzte emango oraindik. Epaileek gorde egingo dituzte ba espada. Tira ba, epaileek beti merezi dute gure errespetoa, batzutan batek izango du, hau ezentan nahi dia epailea gora epailea bera, errespetoa beti, baina geu ere gure lan egiteko ari gara hemen da, zerbait komentatu behar, batipat arazotxoren bat dagoenean. Orain ez da gorrelakorik, azken txanda nagusia, astear dago, untziak prest, lehen kaletik San Pedro, bigarren kaletik Kostape, hirugarren kaletik etxeko Oriotarrak, laugarren kaletik Ondarroa. Untziak ez daude behar bezala kokatuak, Orio pixka bat aurreratua da, eta momentu hau behar bada ona izan daiteke erreferentzi bat egiteko, bi txanden artean gertatutako datoiek azterturik. 29 Getaria eta Hondarribiak, Getaria aurretik, Donibaneko 21-0 bederatzi, beraz diferentzi haundia. Bai, 20 segundun aldea, nik uste dut haundia, gu esaten ari ginen beste bigarren txandan sartu egingo zela tartean eta bueno, oso zaila ez da sartu. Talde hauek lana oso ona egin dute. Bueno, hemen ditugu, azken txandan arituko diren untziak, zazpirak eta 17 minutu, eta nik uste untziak prest direla eta lehen gertatu den bezala, bigarren txandan gertatu bezala, itxasoko epaileak lehen bailen lanean jarriko ditula lau untziak, lau traineruak. Behar bada Ondarrutara zertxo baita aurreratu eta hasteko moduan izan daitezke. Bandera prest, orantxe, bandera bera, untziak badoaz, Kostapekoen erreka behar bada izan da azkena lanean asterakoan. Bai, zertxo bat atzea gozoten, baina, bueno, gautza dagun bezala ezin da istilotan ibili hor. Oso irtera ona, baliagarria eta aurrera, ez? Erloju hor duzue, 20. segunduan sartu gara, pasa ere bai, baliozko irtera beraz, eta hemen ditugu lau untziak, nolabait onenak, orain artean Euskal Ligan ikusitakoaren arabera. Edozein kasutan badakizue, gaurko garaipena, gaurko bandera lortzeko, eta saria, eta ez da makala, 6.000 peseta jasoko ditu lehenengoak, edozainek lor dezakela hemen garaipena, beste gauza bada, Euskal Ligarako sailkapena. Gaur, bigarren estropada da Euskal Ligarako baliogarria, eta momentuz, hori hor dugu nagusi Ondarroan lortutako garaipenaren ostean. Baina Ondarroan, Orio, San Pedro eta Ondarrutarrak 7 segundutan sartu ziren. Izango ote dugu gaur horrelako burruka handia, Jose Luis Zerkizia? Ezagir, ikusten ari gera neko burruka politak, ez, talden artean. Naiz eta talde bakotxean tanda bakotxean lau ontziko tandak izan binakako borroka da, baina bueno, neko burruka estua, ez? Alkarren artean dago. Oso ikuskizun polite ematen ari dira gaur. Hor dira Oriotarrak, Txiki Larrañagaren agindutara, bere utzitik hor inguruan izango da korta, Mutile lana jarraituz, hasierako balizten mugimendu horrek ez zorrerazitako keska orain ez du izango buruan, orain Mutilen lana. Hori astu eta orain bere ontziari begira, ez, referentzi guztiak hartuz. Hor izango da baita ere Tito Manzilla Ondarrutarren entrenatzailea, Mutilek badute meritoa, baina entrenatzaileak ere bai, mirari txiki bat egin du, eta Antiguako amaren laguntzaz, eta Mutilek eginiko esfortzuen laguntzaz, Ondarroa honenen parera etorri zaigu. Oso lan txukuna egin du, eta urte gutxian, Titok. Alaxe da bai. Hor dira, Ondarrutarrak, eta leia bizian Ondarroa, baitaren nola ez, inguruan duen Orio hirugarren kaletik, eta lehen bi kaletatik bi bazaitarrak, San Pedro eta Kostape. Asier López Donostiarra duzue Ondarrutaren untzia zuzenduz, garai batean Arraun Lagunak elkartean aritutakoa eta olatuak aprobetxatzen, ikusi izan dugu gizon hau ere Donostian Kontxan egundoko saioak egiten. Bai, itxaso txarrean otxutako patroia dugu, ez, Mutile hau. Eta hori aipatzen ziguten, ez, Ondarrutar batzuk hemen oso konten dagola, eta bueno, ia bertakoa dela, ez. Eta uste dut benetan polita izan daitekela hemen dugun leia. Untzien artean berdintasun handia dugu.
lehen kaletik ari den San Pedro hortxe ezin hartu plano itxi honetan, baina bertan dira launtziak, hemen burruka benetan gogorra da. Bai, amur ez dute ematen, eta bueno, ikusirik oraindik indarrak nahiko fresku daudela, atu gabeak etzi gabe denak hortxe borrokan, ez? Gusten da zertxo bat San Pedro aurreago dagola. Untzi bat bai, Bai, ontzi bat horre ongo da, bai. Untzi bat bai. Dago hiruan artean hortxe Orillo badirudi zertxo bat aurreago dola, baina, bueno, gero ikusi berdaz balizan kokapenakin, ez? Hori ere ikusi beharko dugu, San bai. Pedro aurre xiago dijoa, bai. Eta notizi pozgarri hori ere, ez dakiten entzuteko zera izan duzuen, aukerarik izan duzuen, Miguel Indurainek erabazi duela Atlantan urrezko domina, Olano bigarren 12 segundura, eta Indurainen eta Olanoren atzetik Borman. Bueno, Urrea eta Zilarra, beraz, ezin kexatu, albiste ona Euskal Kirolarentzat, ea nolabait ezateko, gimnasialari gazte horiek arabarrek eginikoa, eta orain gure txirrindulariek eginikoa, burutzen diguten bihar gure maratoilariek, hori izango litzateke ederra. Bai, Anurrutiak gure euskaldunak lan polita egiten ari direla, ez? Bazirudien, bueno, Mikel ondoratuta zegoela, baina ez da horrela, ez? Bere burua atera du. Urrea eta Zilarra, Indurain eta Olano, nor lortuko ote du hemen Urrea, Orioko bandera honetan, momentuz San Pedro abantaila pitin bat badu, 4 minutu eta 15 segundu, eta burruka oso gogorra da. Orain artean Hondarribiak egin du denborarik onena, 5:05. San Pedro aurretik dator. Eta segundu batzuk izango dira. Laupa bost bai. Kostapeta hori jo, parekatuta, Uno ja! Badira bai, segundutxo batzuk, Ondarroa azken tokian, Orio bigarren, hobeto irten dira oriotarrak, Kostape pitin bat motzelor, bigarren baliza horretatik, eta Ondarroa laugarren, baina momentuz diferentziak ez dira ez handiak. Kostapekoak ziaboga zabal eman dute, oso motela, ia pare-parean sartu dira, eta Orillok, segundo pare bat ojan indizkio, Orillon ziaboga oso ona. Momentu batean Fernando Lopetegi gure realizadoreari barne linea iste askatu behar diogu mesedez, eta bien bitartean ehortuzue berriz errepikapena, ea Koldo Aldalur lankideak eskaintzen dizkigun epailen denborak, argi dagoen zera da San Pedro orain arteko onena jarri duela, dudari gabe. Eta denborak onokotxeak 4 minutu eta 58 segundu eman diete epaileek San Pedrori, 4 minutu eta 58 segundu, hori berriz 5 minutu eta 4 segundu, Kostape 2 segundu gehiago, 5 minutu eta 6 segundu, eta Ondarrutarrentzat 5 minutu eta 7 segundu. Bueno, Hondarribiak 5:05 markatu du, Getariak 5:08, San Pedrok 4:58 eta Oriok 6 segundu gehiago, 7 segundu gehiago hortxe benetan Kostape, baita ere Ondarroa, diferentziak ez dira Orio, Ondarroa eta Kostaperen artean handiak, 3 segundu besterik ez, baina San Pedrok badu abantaila. Baina hau lehenengo luzea izan da eta lehenengo maniobra. Ikusi dugu, bigarren txandan ze gertatu den, bukaerar arte ez dago ez poz handirik eta ez da ere tristurarik. Ezin da ezer esan, luzean zehar gora bera handiak ibili dituzte orain arteko taldeak, eta hemen, agian gertatuko da, nik uste dut ez, hemen nik uste dut ea posizioa pixka finkatuta daudela, eta hemen taldeak neko gogorrako, neko eoskorra dira, eta bereai eusteko alegin handiak egingo dituzte, eta ez da inbesteko gora bera handik izango, Bueno, Jose Luis, zer itzi duzu, abuztuaren 3an gaude. Kontxako estropada nagusia jokoan hasteko, ia hilabete bat. Irailak 1 eta irailak 8. Gaurko honek nolako eragina izan dezake. Ikusten dugu hemen San Pedro aurretik, Orion eta Orio hor burrukan. Garrantzitsua izan daiteke psikologikoki gaur bien arteko garaipen hau, ala ez, zer itzi duzu? Hombre, beti, nik uste du psikologikoki naiz eta esan kanpotik urduritasunik ez dagoela, eta hori ikusi jatzegoela normala dola, aitzakia bilatzen dira, jende guzi ez dagoela barruan eta bar, baina beti aurretik beste talde bat ikusteak kezka sortzen du, pixka bat, ia ze gertatzen, badituzu, badakizkizu zure martingalak, barrukoak ezagutzen dituzu, aurkakoak ez,
baina betire hobe izaten da, naiz eta zure martingalak izan, martingala horiek oraindik erakutsi gabe aurretik ibiltzea, ez? Orduan, talde hauek momentur estropadero alkarri zaintzen ibiltzen dira, gehorako pentsatuz. Eta zuk esan bezala, kontxarako hilabete geratzen da oraindik, baina hemendik aurrea ja muturra zorrosten dabiltzazte talde guziak, ez? Orduan, ze esan handian du honek eta San Pedro ere bai zerretik. San Pedro daukana da, daukan jende gehienakin dabila. Badituzte 2 lagun aldatzeko normala den bezala, baina ja jende guziakin dabil. Kuadrilla mugatua, ona, baina mugatu. Hori, mugatuta. Hori jona betikoa. Hor daude 12 erdi balagun, sartu eta kanpoan geratu dienak, baina neko jende ona. Beitu, klubetik bidalitako zerrendan, 37 mutil. Benetan, Orion arrauna piztu eginda. Eta hor ikusten da, kortak ere beste animazio bat ekarri duela herri honetara, eta mutil asko dagoela, eta gehienak herrikoa, jakina. Eta hor, argi dago Orion jende asko duela, baina hemen bi estilo ditugu, bata, beste kiroletan ere ikusten da, futbolean, saskibaloian, batek kuadrilla finkatua eta lehiaketa guztietan berberak. Beste bate jende asko eta aldatzeko. Hori ere bi estilo, lehiarako. Bai, eta puntu honetan dagona beste gauz bat, nik esango nuke Orion alde, aulki mugikorrean ibilitako jendea orain pixka bat honea sartu azten ari dela, ez? San Pedro berriz ez du ez aulki mugikorrik egiten, trainerila batela gauzoitan neko mantxo ibiltzen da, bere prestakuntza gutxi-gutxia trainerako egiten du, ez? Orduan, altura hauetan, garaio hauetan zertxo bat aurreago egotearen normala da. Ikusi berda, besteak eskutatuta dauzkaten martingala horiek, ez? Aber nola ateratzen dien. San Pedro oso ondo ari da bigarren ziabo gau egiten, oso ondo inguratu dira, Txiki Larrañagaren agindutara Orio ere hortxe ari da orain. Bestakit ba ezoten zaien, desiente kostatu San Pedro eta Rei hortik irtetzea, estriborreko jende horrek lan asko egin behar izan du. Orio ere hor ari da. Hor duzue diferentzia, 10 segundu. Ondarroa 3. kostapenen aurretik. Bai, San Pedro garrapatu du olatuan baga zulu hori, eta horregatik indar handiz atera berri izan du, ez? Kosta egin zaio pixka bat, zuluan tokatu zaio ziaboga. Hala eta guztiz ere, San Pedro oso estropada ederra ari da egiten gaur, benetan ona. Bai, finkatzen ari da bere postoa, bere lan egiteko postura, eta maltzur, baina bere lineai jarraitzen dio, eta nik uste hau eskapoiten ez du lutziko, ez? Abantaila neko polita dauka, eta gogorren hau hain da 3. luzi hau olatuan aurka, ez? Gero bueltakoan abantaila hori mantentzeko moduan izango da. Baina lortu dute bai diferentzia, Orio 2. da, eta 3. posturako hor dago leia, Kostape eta Ondarroaren artean. Koldaldalur, zer... Hau ditu denborak, oraintxe bertan hartu izan ditugu San Pedrorentzat 9 minutu eta 56 segundu. Oriotarentzat 10 segundu gehiago, 10 minutu eta 6 segundu. 3. Ondarru, 10 minutu eta 15 segundu. Eta Kostaperentzat 3 segundu gehiago, 10 minutu eta 18 segundu. Hor dira beraz, lan erditan, lau aldi hauek eginiko denborak, 10 segundu estropada erdian, San Pedrok hori, nik ez duen horrelakorik espero, asko dira 10 segundu lan erditan. Bai, taldea esan duguna, atea ziurratea da, beren egoera, beren maila hori eakustea ziurtatu nahian, eta lan txukune egiten ari dira, beste pakean utzi eta berean hor buru belarri sartuta beren lanean, ez? Eta orain eta gehiago ikusten dituzula zure aurkako guziak atzean, ez? Orduan horrek beste indar bat, beste gogo bat ematen dizu lanean jarraitzeko, ez? Sailkapen nagusiari begira, Hondarribia eta Getaria jarraitu behar ditugu, bigarren txandan honetsuenak izan direlako, Hondarribiak 10-0 lan erditan, Getariak 10-13, biek hobetu dute, Ondarroak eta Kostapek eginikoa. Eta beste protagonista bat badugu, eta labur baldin bada ere, Ricardo Lezeagirekin hitz egin behar dugu, Ondarruko ordezkariarekin. Ricardo, kaixo? Kaixo. Gauzak ez dira ondo egiazi. Ez, bastante balizi biztak hau bien, eta, 3. puestuak hau momentu maia Ondarra bitxe sartu lehia aurretik bai. Keja batzuk ere bazen dituen azera hortan, zer esaten ari zinen epailei? Izan da zerbait ez zegoena erabat legez, ala beste zerbait ari zinen? Ez, kejaik izan, pasan da, juezak ez esku hori lelo irurak pesajiak erlata harik izan, komunikazio irik ez da, dela entrena horiaz ordu neurak abizateko, kejaik izan ez. Nun ibiliko da Ondarru aurten?
Bueno, hortik 3-4-5, hortxe lortzen duen eotik. 3-4-5 alde handi xamarra dago, lautik bostera bat, alde handi xamarra dago, hor Donostiko tanda nagusi hortan sartzea, hori denon amets edo helburu izaten da, ezta? Bai, laugarrenetik bosgarrene aldira, sartu tanda hon horrik. Bien lortzen duen sartzen. Haupa ba, animo. Eskerrik asko. Lezea jauna, arkaiz gainean eserita, patxaratxu, honek ez du ez urduritasunik izango. Bueno, ba, hor dira, aurretik San Pedro, bigarren Orio, eta nik uste hirugarren luze honetan, jakina, beti ari gara helikopteroak eskainitako irudia jarraituz, baina badirudi kostape atzean gehatu dela, eta ondarroa pitin bat hobeto dabilela. Segunetan ondik ikusi, gertatzen da, baina ala dirudi. Bai, katamaranan ikuspegit izien horiek, hau helikopterotik nik uste honeko garbi dagoela, eta orain arteko bigarren ziabogako erreferentzia nik uste dute hor mantentzen direla, ez? San Pedro eta Orioren arteko 10 segundu horiek landerditan eginiko izandako diferentzia hori, ez dut uste gutxitu denik, edo gutxitu bada ere segunduren bat besterik ez. Bai, nik uste San Pedro abantai hori mantentzen jongo dela, gehiago ateratzeko gai ez balin bada ere hori, eta nik uste dute segundo pare bat gehiago aterako dula, ez? Aurretik joteak ematen duen poza horrekin, ez? Hauek jongo dira pixka bat hori, lehen esan duguna, psikologikoki ere aurkakoa egurra pixka bat ematea, ez? Eta kanpokaldeko baliza, hirugarren eta azken ziaboga egiteko oso hurbil dute. Erostarbe gogoratu patroi lanetan, bi klasiko handi falta dira denboraldi honetan, Juan Mari Lujambio eta Juan Carlos Fontan, hitz egingo dugu gizon hauei buruz beste batean. Baina badirudi San Pedroko honek, arropean mintzat bestean itxura berdine ematen dula Fontanena galtza txuriakin, ez? Hala da bai. Bueno, hor dira, kanpokaldeko balizak, diferentzia nik uste mantendu egiten direla, hor nunbait 10 segundutako diferentzia hori, oraintxe jakingo dugu. Amabost, hogei jarri du hor, ez dakite 19 edo 18 ez ote den gelditu. Baina denbora beretan ona da. 22-23 segundutan hobetu dute Hondarribiak eginikoa Erne bera. 9 segundu informatika bidez lortutako datoa. Hantxe da Hondarrutarren antiguako ama, 15:43, eta oraintxe kostapekoak, hor dira beraz diferentziak, minutu erdi honenak azkenengoari. Ba, eta San Pedro, hori lehen esan duguna, bigarren ziagogan 10 segundo bat ziren, orain 13 bat dira, eta bueno, beren puesto hori finkatzen ari dira, ez? San Pedro beraz, ustekade handirik espada nagusi izango da Orioko laugarren bandera honetan, marka handia hori izango da, Oriotarren herritik, nolabait burruka psikologiko horretan bandera, Euskadiko Kutxak eskainitako bandera, eta azari nagusi hori joatea, baina kirola horrelakoa da. Baina horrela da, aurretik Tijuanak eramaten du, ez? Eta gaurko egun hontan, San Pedro erakusten ari da, jaunda jabe dala, ez? Aldea 13 segundutakoa da bi San Pedro eta Orioren artean, 15-17 eman bai diote San Pedrori, eta 15-30 Oriori. Hondarrutarrentzat berriz, 15 minutu eta 43 segundu, eta Kostaperentzat 15 minutu eta 50 segundu, eta jakina interes nagusia, nork erabaziko duen Orioko laugarren bandera hau, baina bada beste interes punturik ere, zate baterako, Hondarru eta Hondarribiaren artean. 20 minutu eta 59 segundu behar izan ditu Hondarribiak bigarren txandan bere lana amaitzen, eta hortxe ibiliko dira Hondarrutarrak ere. Hondarribia eta Getaria, ez dezagun ahaztu, Getariak aurre hartu diola Hondarribiari azkenengo luze haundi horretan. Bai, hirugarren luzeko referentziakin ari zen koldo, ez? Baina azkeneako 6-7 segundo jan indizkia. Orain Getaria hartu beharko dugu kontutan. Erreferentzi, bai. Eta eunenekoak ere kontutan hartu beharko dira, hortxe bai dira, Getaria eta Hondarribia, eta agian Hondarru ere. Eta nola dituzte giltzapean oraindik, ondo, epainek? Oraindik giltzapean ondo gordeta. Bueno,
Ikus dezagun, momentuz behintzat argi dago, okerra hondirik ezpada, edo ustekabe hondirik ezpada behintzat, Oriok izugarrizko lan egiten ezpadu azken duze honetan, San Pedrok Orioko laugarren bandera hau irabaziko duela. Eta historiala errepasatuz, esan dezagun, azken 3 urtetan izandako ediziotan, Oriok 2 garaipen lortu dituela, beraz palmaresean nagusi da, 93an eta joan zen demoraldian hori izan zen nagusi, 94. urtean, Pasaiako beste utzi batek, Donibanekok garaipena lortu zuen Orioren aurretik, Orio orduan 2. izan zen. Ikusiko dugu gaur, San Pedro nagusi den, orain arte azaldu bezala, nik uste urrutitik ikusita ere, diferentzia mantentzen dutela. Bai, lehen aipatu duguna, ja neko abantaila handia zeukaten ziabogan, eta bueno, azkeneko luze hau olatuan alde, zure etzaiak atzetik ikusirik, eta nik uste dut hori pozgarria izaten dela, eta ikusi besteik ez dago, monitoretan, ze abantaila handia. Oso handia, lehen baino handiagoa ezote da. Bai, badirudi ez dutela San Pedroarrak etzi daukaten abantailakin, baizik eta dijoaztela borrokan, oraindik eta gehiago ateratzea, ez alden gehiena ateratzea dijoaztela, ez? Betiko lehen aipatzen duguna, psikologikoki egurra pixka bat ematea, ez? Eta baita ere Oriotarrentzat ikusirik oso zaila dela gaurko estropadari buelta ematea, behar bada nahi eta ezin, ez? Horra, ari zara, esfortzu bizian, ze pentsatzen da momentu honetan? Bai, hori da, ez duzu erreferentziri, zati atzea begiratzen du ziarrea, ez duzu ikusten aurkakoan ubera ere, eta, normalki horre izaten da arazoa ez zure ritmotik ateratzea, ez? Iruditzen, erritmoa altxatzen baduzu ontzia gehiago ibiltzen dela, eta alderantziz da, ez gutxillo ibiltzen da. Orduan zure ritmotik ateratzea oso kezkagarria izaten da. Ikusten dugu, San Pedro aurretik, segundu mordoska bat, 13-14 bat bain, hor da Orio, eta gero oso burruka gogorra, Kostape eta Ondarroaren artean, eta agian bientzat mesedegarri izango da hau. Behar bada lortu egingo dute eustea, hau da, Getaria eta Hondarribiak ez hobetzea, bi untzi hauen denbora, hor ere, biharko txanda nagusiari begira beste kontua dago. Baina, San Pedro itxumustuan dator. Bai, hori aurrea dago. Eta lehen aipatu den bezala, Kostape eta Ondarroan tartean epailea dago, eneko parekatuta daude bilek, eta, lehia hortan bate bestiai ja pixkat azarretzen dien eta nor aurrea joten denez. Baina San Pedro da, guaz. Hor da San Pedro beraz, nagusi, Orioko laugarren bandera San Pedro tarrentzat, 20-17 guk harturiko denbora da, baina ikusiko dugu batipat diferentzia. Hemen dator Orio txiki larraia garen agindutara, eta Kostapek izugarrizko lan egiten ari da, olatu pare bat hartu ditu. 15 segundu San Pedro Oriori, behin-behineko hau da, 20-23 Oriorentzat, Kostape 3. Paserrik adirazi bezala, azken 5 metro hauetan, egundoko salto eman dute Kostapekoek. 20-48 hor nunbait Kostapekoentzat, eta Ondarroa 20-53. 4 segundu untzi bat, hortxe, Erreka eta Antiguako ama untzien artean, beretan polita Kostapekoek egin duten amaiera. San Pedro nagusi beraz, Orioko laugarren bandera honetan, eta denborak behin-behinekoak behintzat zuen ganatuko ditugu, 20-17 guk hartutakoa San Pedrorentzat, bigarren Orio 20-23, zelkapen nagusian ere Orio bigarren izango genuke, Kostaperentzat 20-48, eunenekoak gora, eunenekoak bera, baina